Gaur aurkeztu dizueguna balio erantziak erakusketa da. Erakusketa hau Ekaiz Goikoetxea eta Neronek Josu Marotok sortutako erakusketa bada. Eta bertan giza gorputzari eta edertasunaren inguruko gure gogoetak azaldu nahi ditugu. Ni marrazkilari moduan, urtarrilean zehar hasi nintzen giza irudiaren inguruko lanketa hau egiten, eta 100 irudi inguru sortu nitunean, aspaldidanik neraman Ekaitzekin proiektu bat egin nahian, eta erronka luzatu nian. 100 irudiak bota eta esan nion jarri duzu hitz bana. Ea zer iradokitzen dizun irudi bakoitzak. Eta Ekaitzek segituan hartu zuen erronka, eta horrengo gunean neuzkan ere WhatsAppean 5 edo segitz. Eta ikusi nuen berehala hartu zuela ideia eta otsailean zehar sortu genuen hemen ikusten zuten erakusketa, ez da. Esan bezala nik uste dut edertasunaren inguruko gogoeta badala, volumena eta marrazkiaren bitartez volumena jasotzeko intentzioarekin egin dudan lan bat. Edertasunak egungo kanonetatik ihes egiten, erakutsi nahi dut edertasuna gorputz oro ederra dela, eta hori da nik uste dut guk zabaldu nahi dugun mezua. Eta 61 lan biltzen dira erakusketa honetan, 100 marrazkietatik 61 jarri genien hitza, eta 61 marrazkiek erakusten ditugu. Baita ere sortze prozesua erakusten duen bideo bat izango da, erakusketaretoan, ikusgai, eta gaur 7 ere YouTubeen zintzirikatuta izango da, orduan etorri ezin duenak etxetik ikusi ahal izango du sortze prozesu hori. Sortze prozesu horretan gaina musika esan beharra dago Jon Goenagak eskaintzen digula, eta eskertu behar diot berari egindako lana eta bere aportazioa erakusketan. Erakusketa, Ekaitzek testuen inguruan gehiago azalduko dizue, baina esan gaur irikitzen dela eta martxoaren 31 arte hemen Zelai Aristi aretoan, Zelai Aristi Kulturune honen ordutegietan irikia egongo dela. Eskertu bai Urretxu, bai Zumarragako udalei. Urretxuko udala, bertan eskaintzen ditudan figura tailerrek badirelako lan guztion oinarri. Zumarrako udala, erakusketa honen berri eman nionean, segituan egin zidalako lekua, eskaini zidezkedalako nire lanak enmarkatzeko kuadroak, eta eman dizkugun laguntza guztiagatik, ez da. Esan bestela Jon Goenagare bai, eta Matxin Osinalde ere eskertu nahiko nioke, irudiak inprimitzerakoan emandako laguntza. Ez dut esplikatu, irudi guzti hauek hilabete batean egin daude, urtarrilean zehar egin ditut, eta erabilitako teknika iPadean egin ditut. Interneteko modeloak hartu eta iPadean marraztutako irudiak dira. Modeloak ikusi daiteken moduan ez dute estereotipo bat jarraitzen, baizik eta esan bezala edertasuna gorputz orotan dagoenez, atentzioa deitzen zidaten modeloak marrazten dituen. Eta nik uste dut agian, Ekaitzek pixkat sortu diren hitz jolasoien eta hitzekin magoa den Ekaitzek esplikatuko dizuela zein izan den bere ikuspuntua eta nola jantzi dituen, ez da? Nola balioz erantzi eta erantzi dituen irudi hauek. Eskerrik asko deni. Josok ondo esan duen bezala urtarri erdialdea edo egin zidan berak proposamena, bazituela 100 irudi eta irudi bakoitzari hitz bat jartzea gustatuko zitzaiokeela, gero erakusketa batean erakusteko, ez da? Eta animatuko ote nintzen, eta berari bezala niri ere saltsa hauek asko gustatzen zaizkidanez, erronka zoragarria, ez? Iruditu zitzaidan, aldi berean, hasiera batean erronka zaila, ez? Irudi bakoitzari hitz bakarra, ni ohituta nago, aforismoak eta asko gustatzen zaizkit, baina sekula ez dut, ez? Ariketa hori egin izan, hitz batean bildu, esateko daukadan guztia, ez? Eta arriskuare ikusten nion, azken batean hitzak ondo aukeratua izan behar du, bale edo kale, ez? Hitz horrek izan behar du indarra eta hitz hori ondo hautatua eta doitua izan behar du, ez? Eta hala ere berehala esan nion baietz, eta konturatzerako berak bidali zizkidan irudiei parrastan etortzen zitzaizkidan ideiak. Ikusten ditun, hitz segidak, irudi segidekin batera etortzen zitzaizkidala, eta berak esan duen bezala, biharamunean edo 5-6 bat hitz bidali nizkion. Berari asko gustatu zitzaizkion, ideiarekin bat egiten zutelakoan,
Eta aldi berean nik ikaragarri disfrutatu dut. Esango nuke sekula ez bezala, ez? Gaiak ikaragarri erakartzen nau, urteak daramatzat gai hauen inguruan ere lanketak eta egiten, ikastetxe mailan, gizarte mailan, Josuren irudiak zoragarriak dira, orotariko gorputzak agertzen dira, edertasuna bere adiera ederrenean, ez? Lortzen du, gorpuzten du, eta asko disfrutatu dut, jolastu egin dut, ez, tematikaren inguruan, hizkuntzaren inguruan ere bai. Euskara ikaragarri gustatzen zait, eta euskararen barne muinetara, ez, jodet eta deskubritu ditut gauza asko euskeran, sekula, ez, jabetu gabeak nintzenak, eta, bueno, hemen atzean ditugun hitzetan adibidez, ikusi dut, hitzak ze al duen, ez da? Eta horri diztira ateratzen saiatu naiz, ez? Hitzak duen ahala, ez? Hitz bakarrarekin ere irudi bati indar handia eman diezaiokegula eta asko iradoki dezakeela irudi batek zein hitz batek, ez? Eta bukatzeko esan, gustatuko litzaigukela, ez? Erakusketa hau herritar ezberdinengana eta herri desberdinetara zabaltzea iruditzen zaigulako maila ezberdinetan oso hezitzailea izan daitekeela, ez? Ederra izan daitekeela herritarrak hurbiltzea, irudietara hurbildu, erakarri, eta aldi berean gai hauekiko hausnarketa bat bideratu, landu, ikastetxeetara ere hurbildu nahi genuke, hor batxilergoan eta dabiltzan ikasleengana. Eta, bueno, proposatu guk egin dugun ariketa hori, ez, zergatik ez, irudien aurrean jarri eta beraiei irudi horiek zer iradokitzen dien galdetu, eta aldi berean guk irudi horien inguruan egiten dugun irakurketa beraiekin partekatu.